Zumaian, Kandido Uranga betiko laguna eukidot. Orduan, beti egon geha harremanetan, nik nire gauzak egiten, berak bere gauzak egiten, eta azkenean heldu zion ku poema horri, eta hasi zan prestatzen, eta halako baten konturatu zen, gelditzen zitzaiola pixkat motz rezital bat izateko. Eta lagun batzuk eta komentatzen zioten, baina gaur egun Aresti, gaurko gaztiak ez dute ezagutzen. Aresti atzokoa da, baina ematen du gauza, gabiltzan velozidadeetan, Mirande, Aresti. Eta halako baten, berari okorritu zitzaion, eta bera etorri zitzaion, eta esan zian, bat zekiat, zer egingo dugun. Ire Aresti Eibarren. Aresti Eibarren da, oain dela 25 edo urte gehiago, nik idatzi nuen ipuin bat. Nik idatzi nuen ipuin hori, ipuin horrek irabazi zuen Zumaiko literatur lehiaketa. Eta orduan, lehen esan duguna, berak behar zuan beste narrazio bat edo beste testo bat bere antzerkirako, bere antzerkiaren osagai bezala, eta orduan lotu zuan, zer ipuin horretan kontatzen da Arestiren eguneroko bat. Esango, intimidade bat, orduan esan zian, bazeukat ze ingo deon. Nik ingo dia ku poema pentsatuta daukadan bezala, eta bestian egingo diau lagundu idak moldatzen pixka bat. Aresti Eibarren. Egingo diat teatralizatu pixka bat, eta hor sartu zuan Ignacio Tolosa. Kandidok hartzen du narradorearen lekua eta Ignacio Tolosa da Aresti. Hitz egiten dio narradoreak Arestiri. Noraua Gabriel Aresti, gabardin horretan bilduta. Txapela buruan, eskuan maleta daramahala, korbataren korapiloa dagoeneko lasaturi, Bilbotik goizeko lehenengo trenean iritsi berri, Eibarko estazio kalean barrena ibiltari. Adinarekin denoi etortzen zaigu revival bat, etortzen zaigu, zein neri, etorri zitzaion Toribio Etxeberriari, etorri zitzaion beste, halako zerbait, ez? Hori idatzi nuenean, ze esango dizut, holako premia haundi bati erantzuten, nik jakin nuenean Aresti egon zala Eibarren, ezin nuen sinistu. Sinistu ni eibartarra. Baina, pentsatzea igual, kaletik kruzatu nintzala, berakin, Arestikin, gure mitoarekin. Ni irakasle izan naiz 40 urtean, euskaltegi batian irakasle. Orduan, nolabait, ni sartu nintzan, nolabait, euskalgintzan, burbuja horretan. Eta gero euskal filologia ikasi nuan, eta denbora guztian hor. Eta hor, jakina, Aresti zan, esan duguna, da mito bat. Eta niri orain ere hori interesatzen zait. Orain ere. Zu euskaltegi batian zaudenean, edozein hizkuntzatan interesatzen, hizkuntza hori eta literatura hori interesatzen bazaizu, bilatu behar dituzu ereduak. Eta niretzat bezala pentsatzen dut, beste askorentzat, Aresti zan eredu bat. Irakurtzen gendun Aresti, haren poesia, haren bizitza, haren zer egin zuan, zer ez zuan egin. Jakin behar dugu, ze pentsatzen duzu Arestiri. Kaldera horiek gaur egun igual segitzen dute. Arestik hemen ze esan nahi zuan, edo honen atzian zer dago? Egon gara Morizekin, egon gara Koldo Izagirrekin, egon gara Andu Lertxundikin. Oso testu esanguratsua da. Orduan,
egiten duzunean antzerki hori, ze helburu daukasun jentearentzako, ez? Orduan, hortikan entzuleak ze harrapatuko du? Ba, jakina, entzuleak edo ikusleak geldituko dira inpresio batekin. Hori da gauza oso interesgarria. Entzuleak ze jasoko duan eta nola reakzionatuko duan ikusten duenaren aurrean. Bai, a ber, danok nahi dugu gure herriaren eta gure herriaren kontua dira. Orain hurrengoak badakit dauzkatela Azpeitin, Legazpin eta gero Victoria Eugenian egingo dute, bai? Horiek ja izendatuta daudenak. Orduan, claro, ni testua Ibarren da.